Kanpaina hau aurkeztuko diguzu, mesedez? Bueno, kontua da, Amorreko udalak hainbat urte daramala lanean merkataritza, hostalaritza eta zerbitzuak euskalduntzen, eta bide horretan apur bat erabilera nahi zitzaion eman pausu bat edo, eta horretarako egin izan dena da Amurrion zerbitzu euskaraz eman dezaketen merkatariak eta hostalariak identifikatu, eta erabiltzaileok edo euskaraz hitz egitera animatzeko euskarri batzuk jarriko dira eurien esku, horrelako identifikazio rotulu batzuk, kartelak, pegatinak eta hori badaurri, nolabait euskal bidenak identifikatu eta euskaraz hitz egitera animatzeko kanpaina.